Naiz irratian, bigarren kafea. Egun honetan ongi etorri bigarren kafera. Atzo ez genuen kaferik hartu zuekin bat egin genuelako greba feminista orokorrarekin. Eta kalera atera ginen Euskal Herriko mugimendu feminista kala deituta zaintza eskubide kolektibo aldarrikatzeko. Goizaldeko piketeekin hasi eta iluntzeko manifestazioetara arte, milaka pertsonek zaintza eredua eraldatzeko aldarriak egin genituen. Grebak jarraipen zabala izan zuen eta erabideok ere parte hartu genuen. Gara, Berria, Hamaika Telebista, Argia, Alabedi Irratia, Pikara Magazin eta Eskualdeetako hitzak greban egon ginen. Gaur neke eta aje emozionala gainditzen saiatuko gara eta lanean jarrituko dugu dinamika mobilizatzaileak antolatuz, zaintza sistema prekarizatu eraldatzeko. Bereziki, atzo greba eskubiderek izan ez zutenentzako. Armairua erropa ilunaz betea dut eta aurpegia xuria. Zorora jautzi dira beleak eta nizarura begira. Azken hor duan balitzatia nori ireki pentsatzen ari naiz. Eta horrela konturatu gabe abenduan sartu gara, gaur hilaren lehenengoa da 30 egun falta dira urtea amaitzeko. Iritsi da abendua orain bai atzera kontaketa hasi da. Gure kolaboratzaile den Arkakusok ondo erakutsi digun bezala, gaur egutegiko lehen bonboia jateko eguna da. Eta urtero bezala, guk gure ohiko dinamikan jarraituko dugu, bat oso gamontzalea eta bestea oso grintxe. Ez dugu esango nor den nor, baina honezkero jakin beharko zenukete. Bring, bring, bring down a gleaming crown. Raise a toast to one and all. Shut the curtains and the door. I want your loving, not your war. You can hang your lights on me. You can hang your lights on me. Hang your lights. Hemendik besarkada bat gaur goizean honakoak esan dituzuenei. Jo, ze azkar pasatzen den denbora, Nola da posible dagoeneko abenduan egotea? Beldurra ematen du bizitzaren azkartasunak. Ba hori, hilabete falta dela, urte hasieran egindako asmo honen zerrendan idatzitakoa betetzeko, urtean zehar aztu egin dugu papertxo hori eta orain komeriak. Ai, abenduak battean bizitzari turboa sartzeko eguna, edo aldiz geldialdi bate egitekoa. Izan ere gaurko egunez 2019an hasi zen COVID-19aren pandemia ofizialki. Wuhanen, Txinan, atzemandako lehen kasua publiko egin baitzen egun hartan bertan. En un saco enano que no nos tapa los pies. Tal vez si nos enredamos no acabe el verano como la última vez. Y que si nos despertamos en un saco enano que no nos tapa los pies. Hijo del que bien me sienten los guilleos. COVID-19 buruz esan beharreko guztia esan da dagoia da. Baina COVID-arena baino pandemia arriskutsuagoak ditugu oraindik inguruan. Arrazismoa, kasu. Begira, gorko egunez, 1955 Rosa Parksek uko egin zion autobuseko eserlekua gizon txuri bati ustereari. Montgomery hirian, Alabaman, Amerikako estatu batuetan. Parks autobus publiko baten atzekaldean eseri zen arraza beltzekoi zegokien tokien. Zorientzako eserlekuak bete egin ziren antza, eta gidariak lekutik altxatzeko esan zien Parks eta beste hainbat bidaiariri. Parksek ez esan zuen eta atxilotu egin zuten. Horri erantzunez, Martin Luther Kingek Montgomeryko autobus publikoetara eraman zuen protesta. Bertan, Rosa Parksen haurtzaroko aktivista eta laguna zen Jon Ikarrek ere parte hartu zuen. Autobus bereizketaren aurkako protestek 382 egun iraun zuten. Eta bitartean, Alabamako lege segregazionistaren aurkako borroka judiziala, estatu batuetako gorte gorenera iritsi zen. Parks eskubide zibilen mugimenduaren ikono bihurtu zen. What shocking behavior did I do? I sat on a bus. You sat on a bus. I sat on a bus. You sat on a bus. You wanna know why? Go ahead, tell us. I sat on that bus. You sat on a bus. In the 50s, our bus is divided. Whites in front, blacks behind. You serious? If the bus feels
Eta hildo horretatik jarraituz gaurko egunez hiltzen James Baldwin Frantzian. Estatu Batuar eleberrigile beltza izan zen, zoaz mendira aldarrikatzera, jatorrizko izenburua Go Tell It in the Mountain eleberriarengatik ezagunak. 20. mendeko erdialdeko arrazakeria eta sexualitatea jorratu zituen bere eleberrietan. Amerikako Estatu Batuetako gizartean zegoen beltzen eta homosexualen kontrako presioa kritikatu zuen, benetako berdintasunaren alde. Izan ere, homofobia ere bada pandemia bat. Eskerrak azken hamarkadetan aurrera pausuak eman diren. Gaurko egunez 2005 urtean, Hego Afrikak sexu bereko pertsonen arteko ezkontzak legeztatu zituen. I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song and this one's for you. Tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. Now you're in the world. Sexu bereko pertsonen ezkontzak baimendu dituen azken herrialdea Nepal izan da, aurtengo ekainaren 28an. Hala ere, erabaki horrek oraindik oztopo legal batzuk gainditu behar ditu. Begira, azken urteetan LGTBIQ+ mugimenduan oso murgilduta dagoen artista bat gaurko egunez jaio zen. Janelle Monáe Estatu Batuar abeslari, aktore eta musikaekoizlea. Bere azken lana aurkeztean honako esan zuen. Neska gazteak, mutil gazteak, binarioa ez den jendea, gay, hetero, queer, beren sexualitateari aurre egiten une gogorra pasatzen ari direnak, ostrazismora kondenatuta sentitzarekin borrokatzen ari direnak, edo bullyingaren biktima direnak, jakin dezazuen ikusten zaituzte dela, ez zaudetela bakarrik. Compression that you got the answers to my confessions. It's like I'm powerful with a little bit of tender and emotional sexual bender. Mess me up, yeah, but no one does it better. There's nothing better. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. That's just the way you. Eta batzuetan interneten zerbait hain birala bihurtzen da pandemia kontsideratu daitekela. Gogoan duzue Angry Birds jolasa. Gaurko egunez kaleratu zuten 2009an Finlandian, 2012an izan zuen arrakasta eztanda. Eta urtero aplikazio saria eman zioten 1.000 milioi deskarga baino gehiago izan baitzituen. Hain arrakastatxua izan zen, panpinak, kamisetak eta horrelakoak merkaturatzen hasi zirela txoritxoen irudiekin. Azkenean, 2016an pelikula bat egin zuten aktore nahiko ospetsuekin. Jason Sudeikis, Josh Gad, Maya Rudolph, Peter Dinklage. Ez da hain arraroa, Hitchcockek ere egin zuen haserre dauden txoriei buruzko pelikula bat. Atea konparazioko. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen aldegingo. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen aldegingo. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Eta txorien errege euskalduna, Mikel Laboa, gaurko egunez hiltzen 2008an. Askoren ustetan, eragina handien izan duen euskal abeslaria. Laboa, euskal musikagintzaren erreferentzia handienetakoa izan da 60ko hamarkadatik honaino. Ez doka 13 taldearen sortzaietakoa eta euskal kantagintzaren berritzaien nagusietakoa izan da. Eta euskal herritarren artean errespetu eta miresmen itzela du haren lanak. Xoriek 17 izan zen Laboaren estudioko azken diskoa. Hor James Joyce, Billie Holiday, Jack Brel, Atahualpa Yupanqui eta Jesus Artze omendu zituen abesti banarekin. Herrikantu batzuk berriro grabatu zituen, Xoxo Beltza, eta Lisa Borrok taldearekin orduan kantu apurtzailea egin zuen. Gaixotasun luze baten ostean, 2008ko abenduaren batean zendu zen 74 urte zituela, Donostian. Gipuzkoako Foru Aldundiak Gipuzkoako Urrezko Domina eman behar zion urte berean.
Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Eta horrela, Mikel Laboaren doinuekin hasiko dugu gaurko saioa asteko azkena nabari da, ostirala dela. Bihar egingo dute Nafarroako bertsolari txapelketako finala, eta horren aitzakian ganbarako lana zariko gara. Askorentzat saio bakoitzeko une gogokoena izaten da. Kartzela lanetik ganbarako lanera asko aldatu da azken hamarkadetan ofizio hau. Eta horrez gain Joserra Senperen ere izango dugu gurean, Liet kuaderno orkestuko digu hainbat euskal idazleen testuak hartu eta Maite Arrobarrena mezzosopranoarekin batera ondu duen erromantizismo garaiko kantu estetikatik, orentxe kontatuko digu berak. Eta Unai Elordi Hidalgok adimen artifizial generalaz, ingelesez AIH delakoaz hitz egingo digu. Abenduak lehenengoa du gaur eta ostirala da, hasiera eta bukaera dena batera. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete! Zuekin Jaun Andreo gaur eskuz eskukoan AIH handerea Goiuri ezei zarandia, nola AIH, nundik atera duzu H hori. Eta ei, eta ai, eta dena nastuta. AIG. Hemen gure poliglota eta ingelesa ditu, ai ama. Ai, gaur ez. Amaika ikusteko jaioa gara eta amaika bai H-erekin. Goiuri ezei zarandia, egunon! Egunon! AIH edo elk handereare deitu behar dizudan. Hau ez da, elk. Ez? Elur horreina da? Nik egia esan ez dakit. Ikertuko dut. Nik ere ez dakit elk euskeraz nola esaten den. Jo, Euskal Herrian elkik ez dugu, baina Kanadako elur horrein mota hori reno edo ez da nola den. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 676 garrena du, goizak 10 eta 18 minutu, abenduak lehena, gu hemen bi, gaur Oiana Maritorenak enbek bakarrik utzi gaituelako, baino txata sutan daukagu eta uste dut bakarrik ezkarela egongo ongietorri guztioi. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Altze. Altze, Bai. altzea. Bai, xoxoa izena baina bueno. Xoxoak beleari purbentz. Seguru algaude hauden benetan zoriontasuna. Bi Espainien arteko dantzan, plazera parretan, igerian, nor jarri beharrote dizalantzan, hauna ote dan, maitatu askez pentsa enbeste, buruak bihotzak behar duegan, zergaitik bizi beste naietan, izan gaitezen ordera garena. Begira barroza kalean, dargara igaraz barnean, zergatik harritzen gaitu pipio, zelgar lazantzean. Normalizaren esanetan, arau ez bizitzea da kartzela, arrotasunez dioz nik ez dut nahi normala izan, sentitu aski. Julen Alonso eta Dana Herriaino hemen Norbera Garena kantatzen eta hauxe Durangoko azokaren 58. garren ediziontatik 58 da playlistetik atera dugun kantuetako bat dagoeneko hementxe dago. Hortxe Izaroren iparraldera, Silitiaren txori bati 3 ate, Golden Blenden barruak usten, Garaje drama, harmonia galduen usta, Ander Zubilegaren elur, Ibilbidiren xirarena, Deineren zu eta horrela jarraituko genuke. Nahi dugunaino.
Eta gure maite duten tarteari egin bar diogu tokia, eta horretarako Goiuri Ezeiza Arandiak bota barko du gaur lehenengoa, ze hemen ezkerretan ez dut inor. Ara? Orduan nik hasi behar dut? Zuk astea litzateke zentzuzkoena, Vale. politena, txokunena, ortodoxoena, Oso ondo. ez da gitze hitz gehiago topatu baina. Bale, oso ondo. Botako dut nire maite duta oso argi eta garbi dudalako. Atzo esan bezala greba feminista orokorra egin genuen eta kalera atera ginen. Zaintza eskubide kolektiboa aldarrikatzeko, zaintzarekin negozioa egitea gaizki dagoela oihukatzeko, eta prekarizazioari aurre egin nahi diogula esateko, eta sekulako euri zaparra da bota zuen Euskal Herrian atzo. Bueno, Euskal Herriko hainbat txokotan guztietan ez. Baina ni nengoen lekuan bai, eta pentsatu nuen, ze pena, ze badugu indarra eta badugu gogoa kalera ateratzeko eta aldarrikatzeko eta oihu egiteko, baina agian euriak jendea beldurtu egingo du eta jendeak erabakiko du etxean geratzea, ez dakit, blai egin eta gaixotzeko beldurrez, edo ez delako erreixa, ez dakit asko zeuden atzo manifestazioetara joan nahi zutenak, eta ez da hain erreixa umetxiarekin, karroarekin, aterkiarekin moldatzea kalera ateratzeko, eta pentsatu nuen, hainbesteko euri zaparra da, eta agian jendea etxean geratuko da, baina kalera irten nintzen, bai goizan eta bai arratsaldean, bereziki arratsaldeko manifestazioan nuen beldurra, eta atera eta ikusi nuenean herriko plaza aterkiz beteta, baina bereziki jendez beteta, zoragarria iruditu zitzaidan, sekulako maite duta, pentsatu nuen, momentu hartan. Hainbeste jende, denak elkarrekin, burrukan, aldarrikatzeko, zaintza eskubide kolektibo bat, eta egia da argazkietan agian ez dela inpolitia geratzen, ez? Dena aterkiz betea, eta ez dela inerrixa kalkulatzea zenbat jende bildu ginen, baina tira, aterkipean horrela babesean elkartu ginen, eta uste dut egun politia izan zela, eta uste dut, valorazio ofizialak iritsiko direla, eta bide bakoitzak egingo duela bere valorazioa beti egin ohi den bezala, batzuk esango dute jende asko batu zela grebara, beste batzuk esango dute jarraipen txikia izan zuela, baina nik uste dut sekulako indar erakustaldia egin genuela atzo, eta horixe, nire maite duta. Nolabait lotuko dut nire maite duta zurearekin, mugarri diren egunekin, uste dut atzoko eguna izango dela mugarri, duela urte batzuk egindako bestelako aldarrikapen feministetan ere mugarriak ezarri ziren bezalaxe, eta gogoratuko dugula mugarri hori, eta hitz egiten dugunean lorpenetaz eta grebetaz eta borroka sindikalaz eta borroka feministaz oroituko dugula 2023ko azaroaren 30 hori, eta nik oroituko dut gertuko norbaitek, oroituko dut ere, gertuko norbaitek bere borroka personaletan pauso garrantzitsua emateko mugarri erabaki zuelako atzoko eguna, edo hala egokitu zitzaiolako, eta beraz, egun berezia izan zen, motibo askorengatik, eta ez dakit, gora mugarri diren egun horiek, eta gora euren bizitzetan ere mugarriak ezartzea erabakitzen duten pertsona horiek. Eta hola oso serio jarri gara bapatean, baina Dona Pellaniz Nieto, ez daukazu gure giroan jarraitu beharrik ere, ez da beharrezkoa, egun honetan ongi etorri, Dona. Egunon, egia esan, zuekin guztiz ados nago, eta nire gorputza emozionatzen daga oraindik ere gogoratzean atzeko eguna, beraz, seriotasuna behar du atzeko egunak, eta maitasuna ere bai, beraz, eskaini behar diogun zerbait dela uste dut. Aizu, Dona, zurekin minutu batzuk hartu nahi genituen, ez dakit zure maite duta egin duzun laburpen hori den, edo beste maite dut bat baduzun. Horrekin. Horrekin, ez da, ondo lertu dut. Bueno, hementxe gure Instagramean daukagu, eta Donaren Instagramean ere bai, egunon, maitiak. Astelenean bigarren kafeako saioan zuen galderak erantzuten egongo naiz. Beraz, emozioen, harreman, bizitzako gatazken eta abarren inguruko zerbait jakin nahi baduzue, plazerra izango da zuen kezkekin eta zalantzekin laguntzea. Galderaren bate alduzu,
Bueno, hortxe bota diegu, asteburuan zehare insistentzia egingo dugu, baina nolabait esateko dona, bueno, olako konsulta askarra, konsulta, bueno, harina edo egingo dugu, beti esaten dugu, ez, horrelakoak plazaratzen ditugu tarteka, benetan zerbait landu eta sakontasunean aztertu nahi duenak, bueno, zurekin harremanetan jarri eta bestelako lan batzuk egin behar direla, baina, bueno, behintzat lehen abia puntu batzuk jendearen kezken arabera ere, plazaratuko ditugu, ez da? Hori da, bentsat espazio txiki bat eskaintzea astelenean, kezka batzuk, plazaratzeko, eta hartuko ditugu kezka horiek abia puntu bestela, gai ezberdinak, ikutzeko nolabait, ez? Ni nator nere gaiekin, eta niretzako uste interesgarriak izan daitezke gaiekin, baina gero bakoitza badu berea, ez? Orduan da, pixkat gino hori egitea, bakoitzak zerbait baldin badu hor, galdetu nahi duna, bere bizitza pertsonala, edo lagun batena, edo hausnarketa bat botatzeko, hori da sortu nahi dugun espazioa astelenean. Esan dezakegu, gurera ekartzen dituzun gaiek, olako testu inguru bat ezartzen dutela, olako erraminta batzuk ematen dizkiotela entzuleari, pixkat gure imaginarioan edo dauzkagun idea edo kontzeptziola erratu xamar batzuk zuzentzeko, baina gero norberak ere batzutan baditu, ez, zalantza oso konkretuak edo oso norberarenak eta pixkat horri lekua egingo diegula astelenean, ez? Hori da, adibidez. Asko aserretzen naiz, eta nire aserreak kudeatzeko, ez daiz balio, ez zer egin ezakez, horri ikusiko dugu, zer egin genezaken, edo asko kostatzen zait, barruan dudan hori azaltzea, edo nire lagunek edo nire bikoteek ez dute azaltzen barruan dutena, eta nik ez dut ez mora maten. Olako kezka txikiak badira ere, oso sakonak izan daitezkenak, pixkate, azkartxo batean, bintzat, tokia emango diogu astelenean. Oso ondo, Dona, astelenean goizean uste dut egingo dugula itzordua, ez da? 10 eta 4 ingurunetan. Hori da, hane gugu naiz. Gauzat esango dizute, maite dutik ez badakartzu, ez dizugu mikrofonik irikiko. Hori neguko naiz, aztegukara guztia maite dutarekin lasai. Hori ja ikasi dut. Dona Peia, niz nieto astelenera arte mutxu bat, eta asteburuan Instagrametik edo izango gara harremanetan jendearen erantzun edo galdera horiek ere aztertzeko. Zaindu! Ni esker, bezarkada bat. Aio! Eta bagoaz kantu berezi batekin, Durangoko azokako playlist horretan dagoen kantu berezi batekin, amets galduak izena du, zubiak diskotik, eta hemen Isidro Larrañaga musika eskolako taldeek ondu duten diskoa da. Nolabait esateko 3 talde ezberdinek osatzen dute lan hau, Garena, Garigabeak eta The Combis, eta guztia, joan den astean gurekin izan zen Ander Zubilagaren, gidaritzapean sortu dute, akademikoa den proiektu batetik, instrumentua ikastetik, instrumentu horiek elkarrekin nahastera eta kombo formatuan edo musika talde formatuan, bateria joleak, gitar joleak, abeslariak, pianistak, bajistak eta bar, nahastu eta hor badago beste irakaspen bate, oso garrantzitsua dena, eta askotan, oso estimulantea eta oso motibagarria dena, hain motibagarri ikasleak pixkanaka euren proiektuak sortzen joan direla, euren kantuak sortzen joan direla, eta hoxe, diskoan hainbat kantu daude, baina hoxe Durangoko azokako playlistean dagoena. Gizajo Ander Zubilaga bere Instagramean publikatu du Grabbed 2023 Spotify emaitza, eta lenguan aritu ginen berarekin, ez? Toni Emanuel, Joe Bonamassa, metalaren garaia, gitarra jole akademikoa, konservatoriokoa, jazzaren klasikoak, dena, ez? Jorratu duen tipua. 70ko hamarkadako ez dakit, gitarra jole indie baten izena eta bere historia kontatuko dizu, dena daki, bera ere maixua da, gitarrarekin, disko egin berri du. Chet Atkins modeloko gitarra bat erosi du Nashvilleen, ez dut 1976koa, 6 urtekoa den. Musikazale amorratua. Eta ez dio Spotifyek esaten
gehien entzun dituen abestiak Frozenen soinu bandako abestiak direla, haupazu Anderzugiaga. Ze gauza bada musikaria izatea, et baino horren gainetik dago aita izatea. Ba, amets galdua kantu hau, zubiak lan hau Durangoko azokan izango da, molatu produkzioaken estanean, besteen bat proiekturekin, eta bertan izango direin bat egunetan, ba, aipatu dituen ikasle hauek guztiak, ikasle edo, dena gara ikasle musikan egia esan, beraz, musikari ere esango dugu, musikariak, antzi izango dira egun batzutan ere, diskoak saltzen eta sinatzen. Goizeko 10 eta 31 eta guk momentu batean txatari ere biztazo otarko diogu, Goiuri, ze hau zutan dabil eta ez diegu jaramonik egin. Egunon gaztiak, egunon esan diegu, jakin ezazue, astelean ikusiko dugula elkar dio Indiokerrek. Ni uste duten naizela bengo Indioker, baina tira. Goiuri oso polita diadema, bai, aipatu dugu. Altzea zela, ez? Altzea, bale. Bai. Altzak ez du bihotzik, ez da gaztan berak, ez urrik. Joxen altze. Egunon Goiuri zeonak, abonak, Erita Brokos, hemen bere bihotza palestinarekin gaur ere. Merry Christmas, egunon Gorka, berdin, astelen antzoaz, ni ere laister dio Gorka, Inigoren erantzunan zainago, arrazoi duzu Gorka, aztutan nengoen Goiuri eta Julenekin hitzein behar dut, aste arte batean adibidez, ekartzen zaitugun ona, zure kulturzas proiektuaren inguruan hitz egitera. Areaz goaz, baina konexio egingo dugu dio Indiokerrek. Nire maite duta da, ze polita den egun hauetan etxean egotea, eta Bisbalen dokumentala ikustea. Ba, gauzat esango dizuet, lagun musikari oso on batek, eta oso musika ez dakit, ezagutza zabal eta sakona duen batek, ez da Ander Zubiaga izan ziteken, esan dit Bisbalen dokumental hori ikaragarri ona dela, eta musikari oso onak dituela, eta, merezi duela ikusteak. Ez dakit, honek kontzertu bat eta zitzegin didan, ez dakit pieza berdinez ari garen, baina tira. Orain dela 20 urte bera gazte, eta nire bai, Durangoko azoka badator, diote mendik Bisbal, joño, nik azkenean dardara ikusi nun, ta ze ona. Bai, desberdin, dardara eta Bisbal, beste estilo batean esango dugu. Ni 8an jugo naiz atxalden, oiana faltan somatzen da, ze ona Spotifyeko laburpena, bai, Spotifyen badago dagoeneko, Durangoko azokako playlist. Ez, berak Gorkak esan nahi du, Spotifyek zuri egiten dizun lagurpena. Rap hori. Zure urteko abesti entzunenak, zenbat minutu entzun dituzun, zein da zure talde gustokoena. Ados. Bari, Inigo, ze pena diote hemendik. Astelean ezkara gongo, baina beste batean aurrez aurre etorri beharko duzue, eta orduan izango dugu elkarrekin egoteko aukera. Hemen gaur oianak bakarrik utzi gaitu, orain Goiurik ni bakarrik utziko nau, baina lasai, Unai Elordi Hidalgo dator, eta hemen eskuz esku arituko gara, adimen artifizial generalaren inguruan, edo Goiurik esan duen bezaran, AIH delakoaren inguruan. Baina gero bueltatuko naiz, Bai, gero badator Goiuri, beraz ez zaudete hor, gerora Joserra Senperenari izango dugu, Liet Koadernoa lan berriaren inguruan aritzera, oso lan berezia da, ea zeirutzen zaizuen, eta horrez gain aztertu behar dugu kartzela gaietik ganbarara edo ofizioan egon den aldaketa, azken hamarkadetan, Goiuri aritu da hainbat eta hainbat bertso aztertzen, eta esan, gaiak ematen du. Analisirako 6 bertso entzungo ditugu, abia puntu, baina tira nahi duenak bilatu ditzake gaur egun saio horietan izan dago bertso guztiak, eta analisi... Eta bitxikeria kontatuko ditugu, eta urte asko iraia da, eta goz asko gertatu dira. Lan horietan jarri aurretik, beste lanak orain adimen artifizialak egiten dizkigunak eta ematen dizkigunak lanak eta burua osteak. Bagoaz aurrera, marrak eta 35 minutu izango dira, 5 segundu barru zuzenean, naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. All the ride's not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. Get a shower, please, status D.
Bai, entzule badakizue ze suposatzen duen No Heroes kantua hau entzuteak, suposatzen du Unai Elordi Hidalgo datorrela gurera, eta Unai Elordi Hidalgorekin adimen artifizialaren inguruan arituko garela. Gaur eskukoan lauterdiko finala bailitzan, hemen txokuan kokatu gara, eta zer esan, bi aditu adimen artifizialean, aditu bakarra, baina ni saiatuko naiz Unai Elordiri zuku guztia ateratzen. Unai Elordi Hidalgo, egunon. Egunon. Bueno, ez dakit, adimen artifizialaren mundu hau badabil etengabeko aurrera eta aurrera batean, aurrera eta atzera, alde batera eta bestera, saltxa asko, gero aipatuko ditugu olako lider edo adituen enpresa aldaketak eta bestelakoak, baina naiz eta izenak oso zehatza ez dirudien, adimen artifizial orokorra, generala, agidelako hau, da horreintxe bogan dagoena, edo, behintzate azken aste hauetan, pixkate protagonismoa bere ganatzen ari dena, baina horrela esan da, generala, ez dirudiola beste munduko ezer, eta aldiz badu bere mamia ez da. Bai, egia esan, kontua da, zerbait generala, adimen artifizialean beti askoz komplexuagoa da, ze dena abarkatu behar du nolabait, ez? Eta hori, nik izango duke, gaur egun ezinezkoa dela, hori lortzea. Kontua da orain arte adimen artifizial, ez dakit, motak edo, izan generatiboa, izan, ez dakit, orain txenik izen guztiak ez dut buruan, baina badaude alorra asko, eta nonbait apostua da, adimen artifizial bakar batek hori dena egitea edo nola? Ez dakit, el señor de los anillos en atrako zan bezala, es un anillo que los une a todos, esaten da bezala, ez? Nik uste, bilatzen nahi dela nolabait adimen artifizial edo teknika estadistiko hau nolabait humanizatzea, ez? Gizaki bihurtu behar izatea, ez? Beti danik, esan nahi dut, bastakit, 80, garren hamarkadatik, gizakiak beti nahi izan du adimen artifizial bitartez gizakiaren funtzionamendua imitatu, ez? Eta hori da adimen artifizial general horrek lortu nahi duena. Kontua da, zertarako? Esan nahi dut, existitzen dira adimen artifizial desberdinak, ez? Orain ziur asko adimen artifiziala entzuten duzuen jendeak entzungo zeuten, ez? Ia aula, ia fuertea, ia, ez? Eta badago horrelako behar bat gauzak klasifikatu alizateko, bai? Baina hori da beti gerora ematen den espektatiba edo espekulazio bat. Hori ez da erreala, hori ez da existitzen oraindik. Denbora guztian, fijatzen baldin bazarete, bentsat, entzuten dituzuenan eozin notizi edo eozin artikulo irakurtzen dituzuenan beti, ari gara posibilitateetaz hitz egiten, da ez, non gauden, ez? Eta orduan, motzean esatearren, ia fuerte izango zen, bera gai izango zela razonatzeko edo razionalki erabakiak hartzeko gaitasuna eukitza, bai? Goi mailako gaitasun bat, ez? Eta ia aula izango zen ChatGPT edo beste edozin orain ikuste ditugun enpresa hauek dituzten irudi generatiboak edo inteligentzia artifizial prediktiboa izango zen aula. Eta hor gaude oraindik. Eta hor gaude eta oraindik oso berria gara. Orduan, errealitatea da oraintxe bertan ia aul horrekin gaudela eta gauza asko lortu direla. Eta gure egunerokotasunareko erreminta edo tresna on bat izan daitekela. Eta beste guztia espekulazioa. Joan den astean hemen izan genuen pixkate, irakaskuntzan eta gaztenengan zeragin izan zezaken eta aztertzen hasier basurto, Julen Goikoetxea lankidek idatu zuen entrevista, baina gogoan dute bazegoela ideia bat eta zen ChatGPT-a erabiltzen badute gazteek, erabile egingo dute. Eta horren kontrako posizioak badaude, baina zentzu ondirik ez dutela edo adosten genuen denok, hori horregongo da, erraminta hori erabiltzeko eta erraminta horren gabeziei inguruan, nolabait ahaldundu edo erakutsi behar ditugu gazteak, ez? Zuk ChatGPT-ri eskatzen badiozu zerbait edo itzultzaile neuronal bati, horrek bere kabuz oraindik ez du balio, beti dago, sesgo bat, beti dago akats margen bat, batez ere euskera hizkuntza tartean sartzen bada, baina erabilgarria da, ez? Eta hor landu behar du, eta uste dut, hori badela oso txikian, unai, adimen artifizialarekin globalki gertatzen ari den zerbait. Ze badaude notizia asko edo badaude posizio asko adimen artifiziala munduaren akaberaren arduradun egin nahi dutenak, eta uste dut oso boomerari garela geratzen. Ez dauka zentzu ondirik, hori badago eta horri atzera ez diogu egingo,
non eta ez dagoen zerbait gure integritatea edo gure ongizatea erabate kalte dezakena, eta horren legislazio bat egongo da, baina egon adimen artifiziala teknologiaren pauso handi hau hori egongo da, eta egokitzea besterik etzegu geratzen. Ez uste hor badaudela, ez, talkak eta... Bai. Eta uste analogia oso ona dela, zeren agian leno horrelako zuzentzaile bat erabiltzen genuenean, edo orain idazterakoan zuzentzaile bat erabiltzen dugunean, tildea jartzen ez dakiguna dentzako. Egia da igual, bere garaian esaten duta, jendeari idazten ahaztuko zaio. Eta gero hasi ginen beste hizkuntzetatik nolabait beste hizkuntza batzuetara tradukzio lan horiek egiten, eta guregatik egitezun, ez? Hurrengo pausoa izango zen, sistema horrekin interaktualizatea. Kontran jartzegean momentu horretan, ez gaude ikusten bere alde onak, edo zertan erabili dezaken, ez? Zue pentsatu, eta jarriko izuet adibide oso simple bat. Denak ez du zertan erabili behar herramienta, baina adibidez, balima pertsona bat Argentinan euskeraz ikasi nahi duna, eta balimauke herramienta bat non bere mailan, hau da, ez du, ChatGPT edo horrelako LLM batek ez du oso ondo hitzengo, baino izan genezake rango desberdinak egongo dira pertsonanak, eta norbaitek hasieratik hasi nahi bali badu, bagian posibilitate hori emango dio. Orduan, herramienta zertarako den definitzea gertatzen da, oraintxe bertan danetarako erabiltzen dut, eta konturatzekea askotan ez duela balio, ez? I haven't heard before. They bring your smile and colors. There's no shadow. Eta honetan guztian, orokor edo generaltzat definitzen ari garen inteligentzia artifizial honek, adimen artifizial honek, badu eraginik alegia, mehatxua handiagoa suposatzen du, edo mehatxua handiagotzat hartzen ari dira, mehatxutzatu dutenak adimen artifiziala orain arte. Esango nuke, ez dela mehatxu bat, ez dagoelako. Ez da existitzen. Ahontaz beti hitzein da. Eta egia da, zuk leheno esan dezun bezala, beti adimen artifizial edo software deitu diezaioko. Horren kontra jarri nahi gaituzte beti, ez? Gure aurka jungo bazan bezala, ez? Baina benetan erabakiak pertsonek hartzen dituzte. Orduan, hontaz hitzeiteak azkenean beste helburu batzuk dauzka. Eta horietako bat izan daiteke helburu ekonomiko bat. Nik esate badizut, daukadala produktu bat revoluzionaria dena, eta kontrobersia sortze bali badut, merkatuak mugituko dira, eta hor ikusten dira beste nivel bateko mugimendua, baina ez daukate zerikusirik teknologia horrekin, hau da. OpenAI-ek badauka bere konfiantza, nolabait demostratu duelako gauza onak gauzkala, ez? Eta Microsoftek bai, ez? Eta horrekiko badauka konfiantza bat. Baina gero horrelako notiziak ateratzen direnean, gertatzen da, saiatzen dira nolabait banatzen, zeintzuk dira onak eta zeintzuriak txarrak. OpenAI badauka izenez, Open hitz hori informatikoki ondo ikusita dagoena, bai? Librea dena, mundu guztiaren eskuragarri dagoena. Gertatu dena izan da, oraintxe bertan, ez dakite lehen esan dezun, Sam Altman, OpenAI-eko fundadorea zena, Microsoftera junda, despeditu indutelako, momentu horretan, eta horietako arrazoi bat izan da, esan duela Sam Altmanek, badutela ia adimen artifizial general hori, eta hori akzionistei ez omentzaile gustatu, eta horregatik despeditu dutela, eta horregatik jundela Microsoftera. Orduan, hitz gutxitan esan da, Microsoft onak, OpenAI txarrak. Eta mugimendua horrela mugituko da, baino ez dakit, da behin eta berriz ateratzen ben berdina, eta nik uste gugan eragina baduela ez digulako denbora ematen pentsatzeko. Baina realitatea da azkenean negozio mugimenduak direla. Ez daukala zer ikusirik gure kontra gauza jartxaren. Eta gero aparte, gobernuak gaude, legeak gaude, eta ezin da edo zer gauza egin. Hemen teoria asko ibili dira, hemen ari naiz erakusten gurentzulei Googleen Sam Altman jarrita, zenolako informazio pila agertzen den, la verdad detrás del despido y regreso de Sam Altman, Sam Altman recupera el control de OpenAI, horrelako titular asko topatzen ditugu, inteligentzia artifizialaren superizartzat jartzen dute, testu ingurua jarriko du, nor da Sam Altman, Unai, nor da Sam Altman adimen artifizialaren mundu handi honetan? Orain ez dakit CEO bade, baina leheno zen, esan genezake puntu bisiblea edo, OpenAI-eko puntu bisiblea. Hau sorpresa bat izan da, zeren normalean beti egoten ziren enpresak, izaten ziren Google, edo Microsoft, edo Facebook, edo Meta, OpenAI-ek egin duena beste revoluzio bat, eta Sam Altman gelditzen da
horrelako guru bat bezala, ez? Berak badaki zertan ari den, berak ezagutzen du adimen artifiziala noraino iritsi den, baina egia da, gauzetako bat da, artikulu zientifiko bat atzetik ez baldin badago, normalean ez da egia izaten. Normalean espekulazio bat izaten da. Zeren, hitz egiten dugun ChatGPT eta irudi generatibo hauek sortzeko algoritmoak artikulu zientifikoetan daude, eta bueno, estruktura batzuk lortu dira. Baino horraino, ez dugu aurrera pauserik egin. Egia da, entzungo zen dutela agian, ez? Agenteak beraien artean komunikatzeko gaitasuna daukate, bai egia da, oraintxe bertan, beste pauso bat eman da, eta sistema desberdinak beraien artean hitz egin dezakete, eta ez dute zertan programazioan oinarritutako konfigurazioen interkambio bat egin behar. Beraien artean hitz egin dezakete. Eta uste honek ja programa bateako ematen dula. Baina hemen nahi jarri beste meloi bat. Gure artean, ulertzen ez bagara, bi agente inteligente edo adimendu hoiek beraien artean nola komunikatuko dira. Zer da hobeto, gauzak argi esatea edo enroiatzea? Ze ChatGPT enroiatzen da. Ja. Eta hor dago, koxka, ez? Zazuk esatezu, bi sistema inteligente beraien artean izen dezakete, ez? Eta adaptatu daitezke gauza berriak ikasi ahal izatera. Bezuk ChatGPT-ri askotan esaten diozuenen idatzia zu zerbait, zu konturatzen zera sartzen duen informazioa redundantea dela. Eta orduan, kalte egiten dio. Eta atentzioa galtzen du, ez? Eta hor dago koxka. Hau da, orain berez, balima daude, zailtasunak, batez ere konputazionalki, eta estrukturak ja askoz gehiago ez durako ematen, goraka ez dut errez ikusten aldaketa hori. Ez, Ez. Hori galdetu behar nizun. Alegia, adimen artifiziala nolabait teiatu joka dabil? Esan dezake deskubrimentu hori, ez, multimodalitatearen deskubrimentua eta lortzeak joko asko eman du, eta joko asko ematen jarraituko da. Aplikazioak ateratzen jarraituko dute, baina arazo berdinak izaten jarraituko dugu. Naiz da, datu pila dauden interneten, eta sistema hauek badaukaten gaitasuna datu hori gestionatzeko. Kontua, pixka gorago igotzen bali magea, orain arte behintzat, 80. hamarkadatan, beti erregela bitartez oinarritutako sistemak definitzen ziren, bai? Esperto sistemak definitzen ziren. Eta zuk egin dezakezu horrelako erregela desberdinak erabaki batzuk hartzeko, ez? Hau programazioan oso ohikoa da, ez? If then else izaten da hori, ez? Hau gertatzen bali bada, egintzazu. Bestela, egintzazu. Eta orduan, asko anidatu itzazkezu. Algoritmo baten, nola, oinarri, ez da? Euria egiten badu, itzazu hau. Eta beste hau egiten badu, itzazu hau, ez? Eta konkanetatu itzazkezu. Kontua da, hori eginda, infinitoraino iristen zela, eta pertsona berak, eduki bardula gaitasuna hori dena ikusteko, ez? Programatzeiak. Bere egitzen ditutzen da, erregla horiek automatikoki generatzen juna ala. Baina horrean behar du kontrol bat noraino iristen zean, ze bestela desbariatzea iritsi daiteke, ez? Adimen artifizial generala hori. Orduan, ez dut oso garbi ikusten, ez? Sistema erreal eta klaro bat eukitzea, eta zergatik. Hau da, ez dakit, zu balimazea hacienda, ez? Eta nahi balimadezu ikusi zeintzuk dabiltzan iruzurrean, horrelako sistema razional bat oso ondo etorri datorkizu, ze personalizatu dezakezu bakoitzaren egora. Hori oso ondo iruditzen zait. Zergatik sentimenduak. Zergatik sentitu behar du software batek. Zein da? Humanizatzearen ez, leheno bueltatzen garen bezala. Paranoia hori ez, humanizatu behar dugu adimen artifiziala. Eta badago. Zerbaiterago balio du? Hor dago, pixkat, koizka. Hemen denoi datorkigula, ez dakite ikusi duzun zuko nahi, Her pelikula. Bai. Joaquin Phoenix da, ez da? Maite mintzen dena, fikziozko aplikazio bateko, fikziozko pertsona batetaz, ez? Bai. Eta gero pelikulako oso ondo gozotzen duela dena, ahots oso eder batekin, eta ez dut hain txegoan zinen Herreko ahots hori, baina eozin kasutan, hor dago, ez, koska, ez, azkenean Scarlett Johansson da, vale, oso ondo, horrentxe ikusi dut. Hor dago, la koska, azkenean sentimenduak izaten ebalin badugu, gizakia nolabait ordezkatzeko dela. Bai, claro, hor dago, koska. Eta batez ere horrelako aplikazioen sistemetan, gaur egune askotan gertatzen zaiguia, ez, arazo badaukazu zerbaitekin eta joaten zara
teknologikoki arazori konpontzea, igual dio, dezu zure telefono konpainiako faktura eta zezu topatzen. Eta kaixo, zertan lagun zaitzak eta nahi dut faktura. Aha, honakoak dira nire aukerak. Bale, oraintxe robotoiek nahiko eskaxak dira. Bai, hoixe. Denborak eraman gaitzake robotoiek, bueno, ja gertatzen ari da, oso onak izatera. Ulertzea zure galderak zesan nahi duen, eta inkluso zure galderaren akatxorren sesgoa zuzentzera. Hortik aratago, hor geratzen zaigu, ez? Pixkate emozioen... Horrengoz hor gaude. Egia denak azkenean toki berdinetik hartzen dutela informazioa. Orduan chatbot bat edo beste bat erabili azkenean denak GPT-tik hartuko dute informazio hori. Nik uste hori hobetzen jungo dela. Kontua da, beti egon behar dula responsable gizaki bat, ez? Nolabait erantzun hori emango dizuna. Beti muga bat egongo dela ikusten duzuzuk. Nik orain gozitzat bai. Azkenean zuk lortu nahi duzuna da, arazoa daukazu eta soluzio bat ematen nahi duzu, ez? Da, bueno, internetik ite bali mazu ondo, baina ondo funtzionatu behar du, ezin du bidetik gelditu, ezin du galdu. Eta hor, oraindik nik uste dut lan asko daola egiteko. Bai, hemen, gero, ikusten diren mehatxuak ere, badira askotan lanpostuen eliminazioa. Nire oraintxe bururatzen ari zitzaidan gure kamarak hemen ikusten ari nintzela. Bideo errealizazio bat, kontzertu batean. Kontzertu batean dago errealizadore bat, duena mai bat, eta aukeratzen du, erabiltzen ari den 5 kameratatik eta 5 kamarakiletatik, zein erabiliko duen. Dorren esango dio, Amaia zurekin noa eta Amaia prest dago kamararekin, abeslariaren lehen planoarekin, eta libre zaude Peio eta banoa zurekin Maider. Eta Maiderrek orokor badu eta bestela, bueno, hori ari zara egiten. Adimen artifizialak hori automatikoki egitera iristeko akaso ez da inbeste faltako? Ez eta bai. Esan nahi dut. Zuri bideo promozional batean erakutsiko dizuena da, berak daukela gaitasuna zer den garrantzitsua eta ez, zer ez den. Eta nabaritzeko gitarra solo bat datorrela edo bateria solo bat dagoela. Ia ahul batek egin dezakeena da, jakin, hor dagoela pertsona bat, zein den pertsona hori, ezakita, horpegi ezagutza erabilita adibidez, ze planoetan da momentu horietan, eta ikusi dezake posizio, 3 dimentsioko posizio batean, nun dagoen eta non lortu daitekeen planoriko berena. Ikusi dezake ere, zenbateko kalitatea dauken irudiak, zenbateko argia daukan, ez? Bere espresio fazialak ere analiza ditzazke, ez? Eta hori izango zen ia ahulen konsekuzio bat. Baina, zeinek hartu erabakiak zer den ona eta zer den txarra horren abstraktua denean, hor sartuko litzateke adimen artifizial fuerte hori, ez? Eta hor dator erabakiak hartzea, ez? Esaten zute, irakurtzen zute, incluso es capaz de tomar decisiones. Sentitzen dut, software guztiak dira erabakiak hartzeko gai. Kontua, zenek ematen dizkion erabaki horiek. Hau da, erregela sistema batean sortzen duzun, edo bera ikasten joaten den, ez? Nik ulertzen dut, adimen artifizialak erreztu dezakeela errealizadore horren egunerokotasuna esaten lortu jazu zati bat non bea ez dakitzen mugimendu egiten ari den. Ta hori lortu dezakezu. Baina zerren garrantzitsua eta zer ez ere auken jokoa horia errealizadorearen partea, ez arte horren zatia. Orduan, arte hori emulatzea oraindik oso zaila irutzen zaite. Beti emulatzen ari gara. Ezkara sortzen ari, emulatzen ari gara. Hori da. Beraz, eta badirudi, hilabete batzuk dira, adimen artifizialaren inguruan hemen ikasten gabiltzala, baina oraindik gauza eta idea batzuk ez daude ezkat egin garbi. Adimen artifizial ahul eta sendo edo fuerte horren arteko alde nagusia da, erabakiak hartzeko gaitasun hori. Kapa bat gorago. Hori da, eta biek erabakiak hartzen dituzte, bakarrik batean, erabakiak hartzeko gaitasun hori askoz garatuagoa dela. Hori da, batek daki hitz egiten, batek daki ikusten, batek daki gauzak rekonozitzen, baina horrelako parte kognitibo hori adimen artifizial fuerte horrek izango luke. Eta orain ere egin daiteke, baina beti gauden mugatuta erregela sistema definitu horrek. Aurrera egin behar dugu, ez dakite gaiari nolabaiteko azpimarra egin nahi ote diozunu nahi, ote den idearen bat, garrantzia eman nahi diozuna agurtu aurretik, edo garbi geratu den gaur kontatu nahi genuena. Bai, nahi gauza bat esan, eta super argi. Ez egin kasurik. Hau da, gauza oso difusoa ikusten baldin bada, eta onak eta txarrak definitzen hasten ari direnean, ez da teknologia, beste gauza da, beste intentzio batzu da. Orduan, nire inguruan ikusi dolako, ez? Jendea beldurtuta, eta esaten da, poliki.
Ze azkar pentsatzen gunean, ez gara gai benetan razionatzeko edo razionalizatzeko zertan ari garen. Eta nik eskatuko nioke behintzat entzulegoari, horrelako informazio iristen zaionean, sentitzea benetan zer sentitzen duen, eta berriro irakurtzea, eta benetan zer gertatu da, ez? Eta bueno, antsia puntu hori behintzat, edo kortisol nivel horiek behintzat jeisteko. Ze gertatzen ari dena da, korporazio ezberdinak diruaren borrokan dabiltza. Beste merkatua da, azkenean. Bai. Unai Elordi Hidalgo, beste bat arte. Bai. Aio. Erarte. Every mistake I make takes me away from my home. I'm so tired of excuses, they're taking me away from my home. I am just an egg, takes me away from my way home. Because I cannot find it. Oh, where is my home? Where is my home? Because every mistake I make takes me away from my home. Every mistake I make takes me away. I'm so tired of excuses, they're taking me away from my home. Every mistake I make takes me away. Because every mistake I make takes me away from my home. 3 minutu goizeko 11 izateko, segituan informazioari helduko diogu, azken ordukoari estudio zentraletatik eta gerora jarraituko du zuekin bertsogintza giroan, Senperenaren Liet koadernoaren bueltan, baina Goya sarien izendapenek ere, bueno, azken orduan eman digute pozik egoteko arrazoirik. Egia esan, atzo aipatu zituzten, izendapenak zeintzuk ziren, baina esan bezala gu beste lan batzuetan ginen eta ezin izan genien aipamenik egin, baina gaur bai, gaur merezi du, ze Esti Urresolaren 20.000 erle espezie edo 20.000 espezies de abejasek 15 izendapen lortu ditu Goya sarietarako. 15 pila bada, horrek esan nahi du dala aurtengo edizioko, hau da Goya sarien 38. edizioko pelikularik ez dakitez, favoritoa edo esaten den bezala, eta oso pozik gaude, ze, bueno, bertan Patricia López Arnaiz, Sara Kozar eta Sofia Otero txikia agertzen dira, adibidez, besteak beste, eta Estirekin hitz egin genuen, uste dut zinemaldian izan zela, pelikularen inguruan, eta badakigu zenbateko lana eman dion, eta zenbateko mimoa jarri dion pelikula honi, beraz oso pozik gaude, orain ikusi beharko dugu 15 izendapen horietatik zenbat sari eramaten dituen etxera, baina hemendik esango dugu guztiak merezi dituela. Bai, izan. Zubia zeru gainean. Bai zubi polita, bai margo argiak, nola besten duen gure txoriak. Pio, pioka, pio, pioka. Eta nahi gabe bada ere, Lourdes Iriondo handia ere izango da, Goya sarien giro horretan, 20.000 espezies de abejas pelikularekin eta Esti Urresolaren eskutik. Guk aurrera egingo dugu eta segituan esan da bezala, bagoaz azken ordukoaren bila, estudio zentraletara. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Goizeko 11:00 dira eta bagoaz estudio zentraletara esan da bezala, azken ordukoaren bilea, Jon Telleria Barrena, egunon. Gaixo egunon deizuela guztioi, grebaren biharamunean Iruña eta Gasteizko gobernuen atarira joan da mugimendu feminista eskari batekin, mai intersektorial bat sustatu dezatela zaintzen auziari heltzeko. Sektorean itzez osatutako lan eta eztabaida mai bat izatea nahi dute eta lehen bilera bat eskatu die bi gobernuei maiaren osaketaz,
greba deialdirako balio izan duen herri akordioaz eta aurrera begirako pausuen gainean hitz egiteko. Azaroaren 30ko greba orokorra ez dela ezeren amaiera dio mugimendu feministak, orain herriz herri sortutako su txikiak piztuta mantentzeko lan egingo dutela aurreratu dute. Naiz irratiaren mikrofonetan, Ainhoa Olaso. Maiori eratu nahi dugu, sektore anitzetako kideak bertan batuz, orain arte exigitzen egon garen guztiari neurria hartu eta aldaketak eragiteko ez. Hor ardura zuzena da, arduradunak izena bizenak dituzte, beraz, baloratu nahi dugu guzti horrekin zer egin ez, hemendik aurrera lanean jartzeko momentua da, argi esan. Oie, mugimendu feministak biharamunean egindako lehen valorazioak luzeta zabale, jarretuko dugu gaur, feminista horrekin, atzo izandako greba horren ondorioi begira, Gasteizko Legebiltzarrean ere espero dugu, gaia izpide izatea, kontrol saioa dute gaur, Urkullu lehendakari gai izatetik kendu dutenetik lehenengo saioa izango da hau eta honen atariko hauxe Bilduk uste duena. Ajurianean eta Sabinetxean eztanda egin zuen krisi politikoa eta gero uste dugu Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian agerian geratu dela regenerazio politikoaren beharra. Oie, Nerea Kortajarena legebiltzarkideak kontrolsaio hori hasi aurretik esan dituenak, jakin berri duguna, ere, bertatik lehendakaritza iturrien arabera, hau gorde, datu hauek gerora kontraste egiteko inkesta egin baitu publiko Eusko Jaurlaritzak, Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundei begirako inkesta, beste batzuen aldean oso ezberdin doana. Lehendakaritzaren arabera Eusko Alderdi Jeltzaleak 29 eserleku lortuta irabaziko lituzke hauteskunde horiek, Bildu bigarren litzateke 25ekin, PSek 11 lituzke, PPek 7 eta Elkarrekin Podemos edo Sumar dena delakoak 3 izango lituzke. Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSren baturak beraz 40 emango luke, oraingo eserlekuetatik gora datu harrigarriena. Ziur aski inkesta horrek ematen duena eta ikusiko dugu emaitzek esango dute, baina betetzen nahiko zaila dirudiena. Eta Gazatik ere gaur albisteak eta albiste txarrak. The ceasefire is over. We can already hear the bombing and I'm at a hospital. There was a hit about 50 meters from here. James Elder da UNICEF elkarteko bozera malea, Gazatik sueten amaitu dela eta bera aurkitzen den ospital inguruan ari direla Israeldar lehergailuak erortzen salatu du. It's overwhelmed. This hospital simply cannot take more children with the wounds of war. There are children everywhere. These children are sleeping. There was a bomb. Aurrak daude donon aurren aurkako gerra da, hau gertatzen ari dena. Sueten hori beraz bertan bera, berriro ere gerraren gordinak Gazako inguru horietara gutxienez 30 gora dira dagoeneko hildakoak Israelek erasoiek abiatu dituenetik. Besterik ez horrengoz, 12 eguneratuko dugu informazioa, bitartean naiz.eusen duzu guztia. Gero arte. Eskarrik asko Jon Telleria Barrena, azken ordukoa hause eta guk aurrera egingo dugu esan da bezala, bertso giruan murgiltzeko. Horra ikusten duzu, ez zira bakarrik, zama hauar dezagun bi aldetarik. Baina laguna otoi ez egin igarrik, gure zemek ez dute tristura beharrik. Ez dute argatik, desterru hartarik, ahazten aitarik, ez eta amarik. Urruntzeak hortako ez du indarrik, urruntzeak hortako ez du indarrik. Bihar ospatuko da Nafarroako bertsolari txapelketaren finala. Urriaren 7an Iruritan hasitako bidea amaitzear da. Baztanen abiatu zen, eta Bianatik, Uartetik, Leitzatik, Altsasutik, Agoiztik eta Lesakatik pasa ostean, azken txanpa Iruñeko Anaitasuna kiroldegian egingo dute bihar, 5 hasita. Hoi bezala, urduri egongo diren 8 bertsolari iritsi dira honaino. Eneko Lazkoz Martinez, Joanes Ilarregi Marsol, Josu Sanjurjo Altzuri,
Julio Soto Eskurdia, Saatx Karasatorre Martínez, Saio Alkaiza Guaiar, Sarai Robles Vitas eta Xabati Jarregin Marzol. Nor izango ote da txapelduna? Jakiteke dago. Taldekidentzat rock'n'rolla da, terapiarik sakonena. Zoro puntu bet emoten dozku, eta gordu honena. Ez dugu ukatuko kinieletan apustu sendoak daudela. Saio Alkaiza da egungo txapelduna, orain 2 urte anaitasunan bertan irabazita. Julio Sotok berriz 5 txapela ditu irabazita. 2010koa, 2011koa, 2015koa, 2017koa eta 2019koa. Da zure garrizen jarri, da zure garrizen jarri. Ohiko formatua jarraituko du biharko indar erakustaldiak. 2 atal izango ditu. Lehen atala 8 bertsolariek jokatuko dute. Bigarren atalera aldiz, lehen atalean puntuaziorik altuena lortzen dutenak pasako dira. Eta haiek jokatuko dute buruz burukoa. Tartean, ziur gaude, doinu eta errima ugariak, gaian hitzak, barre egiteko tarteak eta malkoren bat botatzekoak ere izango ditugula. Baina txapelketa orotan bezala, belarriak tente jarriko ditugu ganbarako lana entzuteko. Hori izaten baita askorentzat ofizio gorena. Lehen kartzelako lana, orain ganbarakoa. Gai bera emanda, bertsolariak bakarka aritzen diren lan hori. Fernando Artola Bordarik asmatu zuen txapelketako kartzelako lana 1960ko hamarkadako txapelketan bertsolarien denbora aukerak berdintze aldera. Eta 60 urtez kartzela deitu izan zaio. 2022an ordea izena aldatu zioten, ariketak bere horretan jarraitzen du, baina bertsozale elkarteak izen berria jarri dio. Ganbara. Ganbarak goxotasuna, isiltasuna, aurre lana iradokitzen ditu. Etxean dagoen gela bada, baina aldi berean aparte. Garuna edo logelari ere deitzen zaio ganbara. Garai bateko baserri lanetan, ganbaran edo ganerrean artoa aletu bitartean bertxotan egiten zen bertan, eta zenbait bertsolariren entrenamendu edo lanleku ere bada. Oroitzapen politekin lotu izan da normalean. Horrelaxe azaldu zuen bertsozale elkartetik, eta orain urtebete baino gehiago pasadenean esan dezakegu harrera ona izan duela aldaketak eta mihia ohitu zaigula ganbara lana esatera. Baina esaten dute izenak gure nortasunean eragina duela, beraz, aldatu alda ganbara izena aldatu ziotenetik, goizegi da hori esateko, baina argi dago ofizio hau sortu zutenetik, asko aldatu dela kartzelako ganbarako lana. Ez dakigu zein izango den bihar Nafarroako bertsolari txapelketan jarriko duten gaia, baina ideia bat egiteko, hauesek izan dira txapelketan zehar jarri dituztenek. Iruritan, ilusio handiz eman diozu albistea, baina nabaritu duzu, ez aiola gustatu. Bianan, orain arte zauria estalita eraman duzu, gaur orbaina biztan duzula irtentzara kalera. Uarten, geltokira iristean zure zain dagoela ikusi duzu, ez zenuen espero. Leitzan, azkenean abokatuaren deia jaso duzu, ebazpena zure aldekoa izan da. Altsasun, zure parekoaren begietan gaur zorion asumatu duzu. Agoitzen, kantua entzun duzunean momentu goxo ura etorri zaizu burura. Eta lesakan, ateko zirrikitutik begira ari zara. Sorpresa hartu duzu. Eriotza baino txikiagoa den bizitzarekin dantzatu. Berezko nortasuna du ganbarako lanak. Gaiek ate irekitzen dute. Bertsolari bakoitzak bere bidea egin dezan. Bide hura zein izango den gehiegi markatu gabe. Zure parekoaren begietan gaur zorion asumatu duzu entzun eta kantatu diezaiokezu gaixotasun bat gainditu duen pertsonari, ezkontzera doan bikoteari, harreman toksiko batetik ihes egitea lortu duen norbaiti, kartzelatik irten berri den presoari, edo Saio Alkaizak bezala, prediktorean ama izango dela ikusi duen emakumearen ahotsetik, in vitroa, homosexualitatea, gai asko. Malkoak zeneuzkan sarri, neronek xukatu nitzan, nik ere botatzen nitun,
Horzuk antzeman zenitzan, lesbianak ginen zezaia, ez da heteroen gisan, ez da heteroen gisan, monokromoak zen grisan, tazkenean lortu dugu, in vitroaren baldintzan, gauzak horrela ateratzen, baitira sarri bizitzan, erraza izan ziteken, ta etzen erraza izan, ta etzen erraza izan, baitira hola bizitzan. Pentsatuko altzuten, kartzelako lana sortu zutenean, bertsolariak horrelako gaiekin ausartuko zirela hamarkada batzuk beranduago. Ez dakigu, baina 3 bertsolari txapelketa nagusiko final hartu ditugu ganbara lanak alderatzeko. 3ak 20 urteko aldearekin. 1980ko bertsolari txapelketa nagusiarekin hasita. Orduan, gai jartzaileak honako esan zuen. Orain kartzelako gaiak datoz. Ez dakit zergatik duen izena horrela kartzelako gai honek. Azpilaga etzen beste danak bijoaz, beraz kartzelara espetxera. Eta gai hauxe da, gizona ez da ogiz bakarrik bizi. Ezingo ditugu guztiak entzun, baina sorta bakoitzeko esaldi batzuk hartu ditugu. Bakoitzak nondik tira zuen entzun dezazuen? Azpilagak hauxe esan zuen. Mundu hontako 5 puska hoiek ez dira alkarren urrian, arma hundiak eginda gaude, guztiok gaur beldurrian. Euskal Herria ere erabat jarri nahi nuke, aurrian, gizonak libre bizi behar du, bera sortu zan herrian. Bueno, uste dut hemen gaia badagoela, ez dakit pixkat askatasunetik, naziogintzatik, nolabait ase beharreko desio politikoetatik edo hor nun baitez, esango nuke. Gogora ezagun, gaia zela, gizona ez da ogiz bakarrik bizi, eta azpilagak, hortxe, naziogintzatik jo zuen. Xabier Amurizak aldiz, bertso hauek bota zituen, eta esaldi batzuk hartu ditugu. Ogia da familian gauza maitagarria, baina horrek beharra du azpian oinarria. Idikixat daramagu barruan puztarria, askatasuna da ogi eta gure neurria, inoiz garbi irikitzen bada horren iturria, betiko berdetuko da semaforo gorria, eta hemen errepikatzen da ideia bat askatasunarena, aske izatea aipatzen zuen Azpilagak, libre izatea Euskal Herrian, Xabier Amurizak Euskal Herria aipatu ez, baina, esplizituki esan gabe ere implizituki esaten du ez, aske izatean berdetuko dela semaforo. Beste adibide bat Jonen Beitarena, kontzientzia isilduteko ogia ez da trukea, sakonagoa da bihotzean gizonak daukan eskea. Bizi gura daua nahi artean, herria izan askea, eta askatasun egizko hontan osasuna eta bakea. Uste dut hemen ere hor da bilela, ez askatasunaren borroka horretan. Egia da, askatasun borroka herri hontan ezinbestean naziogintzan gogatzen dugula. Baina berak ere aipatzen du, ez herria izan askea, askatasun egizko hontan osasuna eta bakea, sakonagoa da bihotzen gizonak daukan eskea. Ogiaren muga hori nolabait ganditzen da, askatasun gozetik edo. Eta Angel Arrainaga kantzeko. Ogia ere lagun ona da, barruan daukat gordea. Hori bakarrik gutxi gidala, danok dakigu ordea. Beste gauza bat eskatutzeko oraintzen aukeran gea, nik hitz batean eskatutzen dut gure Euskadi librea. Hemen ere naziogintza, badugu zerbait, naziogintza eta ogiaren artean badagoela lotura, argi geratu da, lehenengo 3 bertsolariak gai bera jorratu, 4 bertsolariak, 4 bera jorratu zutelako. Bagoaz besteatekin, xampun. Zerote dugu gorputz triste bat ikusiz, nola hor naizen, eta haren zainak lana ematen nauela egun garraitzen. Baina barnean, aitor dautzuet, bertze zerbait dut senditzen, eta gorputz hori baino gorago dela ere iruditzen, bertzenaz hemen alimale bat bezala izanen nintzen. Hau akaso... Xampun alden duzen pixka bat naziogintzaren. Espiritualagoa da ez, religiotik, edo ez da egite, espiritualidadetik, arimatik. Hori da ez, gorputz bat baino gehiago garela, eta hortzik joan zen xampun. Eta Etxeberria ere, hildo antzekotik.
hala esan zuen, ogia ona dala gauza segurua, baina badago hemen beti anparua. 87 haizea eta ura da garbi burua, lagun urkoa maita gauza segurua, nahi dunak irabazi betiko zerua. Hemen ere erlijioaren gaia, betiko zerua, maitatu ingurukoak, lagun urkoa, oso kristautasunetik egindako bertsoak, egia esan ogia ere badelako, ez? Oso ikur kristau bat hartu eta jan denokontatik, ogizati bat, pixka bat antzeko xampun eta etxe berria. Jose Luis Gorrotxategirena, hause dio. Hiri ondo, hau da gauza neri esan didazuna, langile batzuna, deguguk munduko erresuma, ogia baita beharrezkua lortziak estuasuna, baina gizonak behar du poza, gainera askatasuna. Bueno, hemen ere uste dut hildo oso beretsutik doazela, ez? Itzuli gara askatasunaren gaiera, berriro ere, ez? Gizonak behar du poza, gainera askatasuna, ez? Bai, akaso ikuspegi sozialista edo komunistago batetik, ez? Langileria aipatzen du, langile batzuna dugu munduko erresuma, ogia baita beharrezkoa, nola baite kapitalismoak edo, bueno, asebete behar ditugu, oinarrizko beharroiek, baina gizonak behar du poza eta gainera askatasuna, ez? Eta azkenik Txomin Garmendiak honako esan zuen, egia da bai, ogia ere beharrezkoa degula, eta gaurko egunez ogian palta izugarri daukagula, baina hainbat euskaldun biltzea ezpaita untzan ez dula, iruditzen zait jaialdi honek inun parerik ez dula, Euskal Herriko jabetasuna barrenean daukagula, eta berriro ere naziogintzarekin topatzen gara, batzen du ez, Euskal Herriko jabetasuna, bertan ez, bertsolari txapelketak ez duela parekorik, eta bueno, bai, bestek zioten bezala ogia beharrezkoa dela, baino baita askatasuna ere. Beraz, 80ko hamarkadako ganbarako lanetan, esan bezala gaia zen gizona ez da ogiz bakarrik bizi, eta bertsolari gehienek naziogintzari abestu zioten. Ganbarako lanak baduelako hori ez, eguneko gaiak eta hartzen dituela, eta badela erakusle, garai bateko gizartearen erakusle. Mendik urte batzuetara entzuten dugunean, pasaden urteko bertsolari txapelketa nagusiko finala eta ganbarako lanak entzuten ditugunean, gerora entzungo ditugula, esango dugu, begira puripurian zauden sexualitatea edo identitate ez binarioak eta horrelakoak, eta jakizu, hemendiko 20 urtetara zein izango diren ganbarako gaietan landuko direnak. Merezi ez duzunik. Baina esan genezake aldaketa hori behintzat duela 20 urteko gai, bueno, ganbarako edo kartzelako gai ari emandako erantzunetatik, 20 urte berandu, duela 40 urteko gaietatik duela 20 urtekoetara, 2000 urtearen hasiera hortan, 2001ko hartan, dagoeneko aldaketa bat ikusten dela. Ikusten da, baina ez asko gaia oso zehatza izan zelako. Agian zehatzegia askoren ustetan, ze honako izan zen. Aturritik Ebrora herri bat badela, belodromoa izan liteke lekuko. Urte asko daramatzazuzuk nahi baino tristura gehiago ikusiz. Zure ondorengoentzat beste zerbait nahi zenuke. Eta gai horrek, ogiarekin nazioegintza etortzen baldin bazaizu burura, esanez Aturritik Ebrora herri bat dagoela, noski nazioegintza izan behar dugu bai ala bai gaia. Adibidez, Jon Maiak hauxe abestu zuen, herri bat gera, Euskal Herria, horixe bere izena. Sentimendutan beretzat daukat sentimenturik gorena. Zine egiten dut berarekiko loturikan nagoena, seme alabaren pena, bihotzeraino zuzena, alda dezagun ordena, benetan diot, nik emango dut barruan dudan honena, seme alabek izan dezaten, guk izan ez genuena. Eta Jesus Mari irazuk esaterako, nik pentsatzen dut zer geranari bidea emanez beti gerrari, naiz eta jakin izango dela hortatik pena ugari. Gaur lagundu zurkuari, denak lasai, denak adi, gauz ederra da hori, ez politika, ez izaeren bereizketan ezer hori, hau da neronek gerokoentzat utzi nahi dudan Euskadi. Oso zaila zen horrelako gai batekin, gaitik aldentzea, ez? Oso markatuta zegoen, gainera ganbarako lan honetan berean aipatzen da, ez? Ondorengoetzant beste zerbait nahi zenukela, hau da, ez duzten lekurik abesteko, ez da egitez, naziogintzan aritu den pertsona batek aitonari kontatzen diola, edo horrelakorik ja zuzenean abestu behar diozu, edo aipatu behar dezu zure seme-alabei, zure ondorengoei, bilobei utzi nahi dizuen
herriari buruz, beraz, ez da batere erresa horrelako puntu original hori lortzea gaur egun lortzen dena ganbaran. Baina norbaitek lortu zuen. Baina Maialen Lujanbiok eta hemen ere ikusten da, ganbarako lanen edukiak aldatzen direla bertsolariak beraiek aldatzen direlako, eta geroz eta anitzagoa delako txapelketa, eta 2001ko txapelketa honetan Maialen Lujanbiok parte hartu zuen, eta eman zion originaltasun puntu bat, bere ahotsetik edo bere azaletik beharrean, 3. pertsonan abestu zuen, entzun. Barkatu, hasiatik jarriko dut. Gaur da finala, zabal begiak, ta ikustazu alaba, lengo egoera, latza orain da, zorionaren balada. Begira zenbat, gazte datorren, gaur berso saioetara. Denak elkarren lagun gera gaur, batera herri bat gara. Mikrofonoai begira ara, 10.000 begirada, isiltasuna eta ondoren zuen txalo zaparrada. Zorionaren irrifarrakta, emozioan dardara, alaba hementxe dago herri bat, ikusi nahi dunik bada. Eta alaxe da, hortxe biltzen da, herri bat, eta hortxe egiten dugu finaletan eta semifinaletan, eta final aurrekoetan, eta beste plazetan biltzen garen bakoitzean erakustaldi bat, ez? Esateko badagoela hemen nazio bat, badagoela hemen gaitasuna 15.000 pertsona elkartzeko, ez da egitzen bat ordu luzez, bertxotan entzuteko. Beste bertsolariek ere, gaiari heldu zioten, eta adibidez Unai Iturriagak esan zuen, denetik izan daiteke, komedia edo drama, euskaldunok izan dugu borrokalarien fama, hitza bihurtu liteke egunen batean arma, alaba bihurtu leike noizbait nere iloben ama, egindakoa eginda herria ezin da bana, orain artean eraman badugu guk gure zama, ez pentsa gero horrela bukatzen danik dana, jakintzazue oraintxe hasten da egiazko lana. Eta urte hartako irabazleak aldiz, hauxe kantatu zuen, hemen duzu Andoni Egainaren ganbarako lana. Aturritikan Ebro tartean, gauza honik ezin soma, inundik ere egin baitegu, erreten sakona. Nere aurretik aitan nuen da, aitan aurretik aitona. Ez tegu lortu, baina aurrentzat desio dut zoriona. Behingoagatik lortu nahi nuke jendearen jaramona. Kartzeletako 4 horma, eskoltak ara ta ona. Herri aske bat utzi nahi diet, ta herrian aske gizona. Ta horretarako egin nahi nuke nere eskutan dagona.
berrikuste zinontan, itzalekin jolasten, neu izaten saiatzen. Giroa margosten, nire zintasun denak, behin da berriz kantatzen. Egun sentia, bilau sentitzen. Denok ez 2021ko Batxari txapelketa nagusian, azken txapelketan, azken finalean Irribarre konplizea egin diozue elkarri izan zen ganbarako lana. Maialen Lujanbiok irabazi zuen finalura, Amets Arzaiusekin buruz burukoan kantatu ostean. 3. txapela izan zen Lujanbiorentzat, eta 3. buruz burukoa Arzaiusentzat. Eta hauxe izan zen bere ganbarakoa. LGTB kolektiboko kideak fatxa baten aurrean oldartuak. Eta la lortu dugu bagoietik botatzean. Eta la lortu dugu bagoietik botatzean. Aitor Mendiluzek bertso irakaslearen paperetik egin zuten, bertxotan ausartzen ez den ikaslearekin. Nerei Bartzabalek aldiz bananduta dagoen emakume baten azaletik, alabarekin dagoena indarkeria jasandakoa. Beñat Gaztelumendik futbolean aritzen diren bi ume, besteak baino txikiagoak direnak, beraien ahotsean abestu zuen, Joanes Ilarregik biluzik dauden bi neraberen ahotsetik, lehen aldiz oheratuko diren bi neraberen ahotsetik. Sustraikolin aldiz gaur oso aproposa den gaiarekin aritu zen. Atzo zaintza eskubide kolektiboaren aldarrian greba feminista orokorra egin genuen, eta zaintzaile baten azaletik abestu zuen Kolinek, kolonbiarra zaintzailea. Baina ez pentsa natorrenikan zoriontsu taldarteko, ez da erresa bizi beharra beste inoren meneko. Aginlaria nintzen Bogotan, ta Jose zaindu behar dut Europan, arrazismoa tarteko. Eskua eman ta tortilla bat prestatu diot jateko. Ikusi baitut Irribarrea
ez dela izan kalteko, naiz Joserentzat beti nagon hor, neretzat hemen ez dago inor, lasai egon esateko, ta irribarre egiteko. Hala ere, naiz eta ez zuen txapelketa irabazi, Alaia Martinek lortu zituen puntu gehien ofizio honetan, ganbarako lanetan. Neska batekin lehen aldia kontatu zuen. Lehendik kafe bat izan zen, ardo bat gero konbutxa, pixkana musurik musu, hasi zen Espainen luntxa, kilimak sentitzea da, pinpilin pausaren funtsa, eta pixkana plazerrak ere bizi du azkuntza. Azken batean eremu libre bat baita gorputza, zertan mugatu plazerra, bihurtzeraino kamutxa. Zertan mugatu plazera, bihurtzeraino kamutxa. Elean hitza denean, gure gorputzen hizkuntza. Mila 1980ko hamarkadan 8 bertsolarietatik 6 naziogintzari abestu zioten, eta 2021ko bertsolari finalean bakoitzak gai bati heldu zion. Egia da Alaiak sexualki lehen aldiez hitz egin zuela, eta Joanes Ilargik baita ere, baina hala ere asko zanitzagoa izan zen ganbarako lana pasaden urteko finalean, eta lehen esan dugun bezala hori horrela izan zen, bertsolariak beraiek ere anitzagoak zirelako, bai adinez, jatorriz, ikasketez, generoz, eta horregatik ganbarako lanak ere desberdina izan bertzen. Hala ere, eskakizun bat egin nahi diot bertsozale elkarteari. Jarditzala aurtengo finalistak 1982ko txapelketako gaia kantatzen, eta gaia honakoa izan zen. Hemen duk txomin 3 bertso kantatzeko gaia. Gai haundi eta ederra, emakumea. Ez bolada bat zara, eketaren irrintzia. Goizeko 11:34 minutu, emakume handi baten ahotsean egingo dugu hurrengo minutu pasatxoa lokarriak kantu honekin Olat Salvadorrekin, eta segituan hementxe dugu dagoeneko gurekin Joserra Senperena, dagoeneko eskuartean dudan Liet kuadernoa aurkezteko. Maite Arrobarrena mezzosopranoarekin batera ondu du lan aski berezi hau, segituan aztertuko dugu berarekin.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Agian zergatiak jakin nahiak mugitzen du mundua. Sorkuntzara hurbiltzeko erpin berriak topatzeak, esperimentatzeak, atzera eta aurrera, albo batera eta bestera. Eta ziurrenik aurkeztera goazen lan honek ere badu gogo horietatik, galderak erantzun nahietik, esperimentaziotik eta erpin berriak topatzetik. Joserra Senperenak bere buruari galdetzen omen zion, zergatik jarri zizkion Joan Manuel Serratek nota horiek eta ez beste batzuk Antonio Machadoren kantaresi, edo Mikel Laboak Josean Hartzeren txoriak txori poemari, eta prozesu bera esperimentatu nahi izan omen zuen. Bere musikari hitzak jarri dizkiote, lehenago, baina beste norantza nahi zuen esperimentatu, eta Mariluz Esteban, Juan Luis Zabala, Leire Bilbao, Itziar Ugarte Irizar, Josu Goikoetxea, Goizalde Landabaso eta Jon Gerediagaren hitzak abiapuntu hartuta osatu ditu hainbat eta hainbat kantu, hainbat eta hainbat liet. Onartu behar dioten entzuleari, hemen gezurretan aritzea faltsua litzatekela eta behin topatu nuela Joserra Senperena Donostiako paseo berrian proiektu hau buruan bueltaka zeramanean eta kontatu zidan lietak sortu nahi zituela eta ni antxe, ea lieta zertzen garatuko ote zuen ridikuluan ez zerortzeko, baina bai, onartu nion zer da lieta Joserra eta, bueno, antxe emantzian azalpen labur bat, lietaren garapenean edo lanketan ibili da. Eta prozesuan aztertu edo azaldu dugun norantza hartu duen edo ez ere, norberak azaldu beharko digu, ze prozesu luzea ere izan da, tartean, entzuten ari zareten Maite Arrobarrena mezzo-sopranoarekin bat egin eta arekin, bueno, lan guzti hau egokitzera bidean ere. Joserra Senperena, egunon eta ongi etorri, bigarren kafera berriro. Egunon, eskerrik asko. Ikusi zaitu zerbait keinuren bat egiten eta kaso esan dudan zerbait ez da erabat zuzena prozesuari dagokion, ez? Bai, esan dezu, ikasi zenula zer zan lead, eta nik, pentsatu dut, nik ere ikasi detela, bueno, gauza asko, baina nola ahoskatzen dan, eta lead. Lagun batek Alemaniarra dakienak esan zidan, ahoskatzen da, esan behar dela, lead. L-I-D. Naiz eta L-I-E-D. Hori da. Luxemburgo, Italia, Euskadi eta Danimarka idazten da. Esango nuke, akademizismoan alare jendea nahiko karra biela zenik gerora, hau ere izaten da, nola du izena honek goiuri, fenomeno batzure bizizan sartu kontzeptu bat eta bapatean etengabe agertzen denean. Ikasi dezu dagoeneko. Meiren den Honfen. Bader-Meinhof. Bader-Meinhof. Hau da, ez duzunean sekula entzun, ez dakit, lignina kontzeptua, eta behin norbaite kontatzen dizu liburuek usain hori daukatela ligninaren gatik, eta urrengo egunetan lignina entzuten duzu albistegietan, herriko plazako karteletan ikusten duzu, abesti batean entzuten duzu. Hori da, Bader-Meinhof. Bader-Meinhof. Askotan azaldu dugu eta zuk jakin beharko zen. Baina aztu egiten zait. Hori gertatu zait, ez gehiegi, baina liet, hitz hori, liet kontzeptu agertu dela gerora momenturen batean, eta entzun dudala, eta jendeak ere gaizkia oskatzen duela beraz, baina lit koadernoa deituko diogu, hemendik aurrera Joserra Senperena kondu duen lan honi. Esan dut, lehenago, aski berezia dela, eta bada berezia, baina ezertan hasi aurretik kokatuko dugu lit delakoa. Erromantizismo garaian, ez dakit Schubert, Schumann, horrelako autoren eskutan orokorrean izan du akaso bere gorena, baina, bueno, Joserra, zuke azaldu iguzu, zer den lita? Bueno, ni naiz aditua, baina esango nuke lida da kantu soil bat, laburra, virtuosismoa ez daukana, ez hautsean, ez pianoan, eta bueno, poesia daukana. Hori da. Erromatikoek, Schubert eta aipatu dituzunak, eraman zuten puntu gorenera, baina gero ere jarraitu, bueno, beste kompositorek ere egin dituzte, ezta? Eta euskal kompositorek ere, Saulo Zabalek edo Guridik edo Aita Donostiak egin zituzten.
Eta, bueno, hau da pixkate nik dakidana. Entzun ditugu neuk ere eta zeure, eta hemen Mariluz Esteban eta Juan Luis Zabalaren hitzak agertzen dira. Lehen aipatu dut inoiz zure kantuei hitzak jarri dizkiola norbait, ibili zara sorkuntza prozesu horietan, azken urteetan bereziki Gabon giroan adidez aurkeztu ditu hainbat, Oker ez panaiz gure esku dagorentzat ere osatu zenuen kantua, gehiago izan dira, eta normalean edo uste dut beti prozesua hori izan dela, ez? Zuk musika, melodia bat osatu eta norbaiteko horri hitzak jarri dizkiola, eta aipatu dudan bezala sortu zitzaizun hori nolabait irautzeko gogoa, jakin mina, esan daiteke, Osorra? Bai, horrela izan da, eta horrela izaten da pop kantari kasu guztietan. Nik uste ia gehienek egite dute lehenengo gauza musika, sekuentzia harmoniko bat, sekuentzia ritmiko bat, eta horren gainean, eta musikari asko kontatze dute estudioan azken momentuan letrak idazten aidiala, ezta? Eta nik ere, nik kantu gutxi egin ditut, baina prozesu hori segitu nun, eta akordatu nintzen, aipatu dezun Serrat eta Laua, eta beste batzuk, Rafael Berrio adibidez, letratik abiatzen ziren, ezta? Eta ikusi nahi nun, nora eramango nindun, nola jungo nintzaken bide hortatik. Berrioren kasuan, beak egiten zituen letrak, eta gero musika probatzen zituen, ezta? Eta uste dut modu horrela letrak agintzen dula, eta kantuak hartzen duela beste sanai bat. Eta hori probatu nahi nun. Pop musikarekin egin duzuelako analogia bat, nik horri tiraka, esan daiteke kantautoreak izan direla, lead sortzaile garaikideak, ze prozesuari dagokionez eurak izan dira, Serrat aipatu duzu, Laboa, Berrio, beste batzuk aipagen itzake, Troba Latinoamerikarra, horba egonda ez, akaso poparekin gertatzen ez den prozesu beste noranzko ez? Hori da. Eta estetikoki lehen aldiz, lehen aspaldin ere, entzunun, norbaitek esan zuen, Imanolek egiten zula lead ere. Eta orduan behaekin hain nintzen 4 urtez, eta Carlos Jimenezekin egiten zuen lana, batzutan, denetik egiten zuten, baina batzutan oso tono serioa eta solemnean hartzen zutenean, bai, Imanolen ahotsa, baritono baten ahotsa zan, eta Carlosen piano edo musika moldatzeko era nahiko klasikoa, eta orduan, eta Imanol hartzen dugu pop kantari bat bezala, ezta? Baina gerturatzen zen lead generora. Aipatu ditugu hainbat autore, entzuten ari garenak esaterako Jon Gerediagaren hitzak dira, begiratu lurrari honetan, baina uste dut garrantzitsua edo interesgarri izan daitekeela prozesua bera ulertzeko, hitzak irakurri eta kantua bera ondoren entzutea. Alaxe dionek, zu iriko zuaitza, itzuliko zaizu esne epela bihotzera, gordeko da neguan, egurrezko zain sakonetan, bizigai distiratsua, eta zeharkatuko duzu dardaraz beste behin urtaro latza, eta berriz ere berpiztuko zara, azalean irakiten daukazu eta ume, ero eta mozkorren listu aratza. Altxa burua gorantz, altxa lau aizetara, adar garaiak. Hau irakurri, eta noski, prozesu baten ondorioz, hause sortzen da. Bihotze
Iriko zuaitza. Zer dio Jose Rasenberrenek? Aspaldi entzun gabe eta joe maite. Nola, Bai, gero aztertuko dugu, ez? Mezzo soprano eta sopranoaren arteko langa hori eta ze mesede egin dizaioken adiez horrelako lan bati tesitura grabeago gozoago batean aritzea, baina aipatzen ari ginen ez prozesua hitzari musika jartzea eta analogia horrekin jarraituta ez kantautore batengan nabaritzen den ezaugarrietako bat izaten da. Hitzak berak duen esaldia ez duela askotan errespetatzen konpasaren esaldiak edo pulso harmonikoak, ez? Musikak nolabait eraldatzen duela hori. Eta hori nolabait gertatzen da, alabearrez. Ez dakize puntutaraino ere lizentziak hartu nahi izan dituzun, amalgama konpasak sartzeko, gauzak luzatzeko letraren arabera, edo esaldi horiek austeari izan den hasieratik zilegi, pentsatzen dut hor hausnarketaren bat sortuko zitzaizula, ez Joserra? Bai, eske hori izan asmoa, ezta? Pop generotik aldentzea, ze popak badauka egitura bat, badauka sekuentzia harmoniko oso argiak, eta orduan ezartzen duzu sekuentzia bat, eta gero errepikatu dituzu, estrofak, estiluak, ze partea baldin badago, koda baldin badago, eta esaldiak adibidez, metrika zehatz bat dakate, eta kasu hontan aukeratu nituen poema soliak, laburrak, eta adibidez metrika letrik libre, ez? Libreak. Egitura, rimari gabe, por supuesto, eta nahi nun errepikatu gabe lortzen duzu bere hitz bakoitzak bere esanaia eta bere espazioa lortzea, hori zan asmoa, ezta? Une oro hitzak agintzea, hori zan asmoa. Eta, barkatu, eta genero lirikoan badago beste ezaugarri bat, eta da tempo aldetik malgutasun bat dakazula pop musikan ez dakazunean. Ze popa bita oso importantea da, ezta? Badago pausa hori, badago kalderoiaren presentzia bat lita hauetan nahiko ezaugarri ere badena, ez? Hori da, nun hitzak bere espazioa eta arnasa hartzen du, eta harri tardandoak, eta atxelerandoak, tempo aldetik malgutasun badago, eta gero rango dinamikoa, fortissimoak eta pianissimoak eta askoz handiagoa da. Ez du nahi lokatzetan sartu harmonikoki hau baztertzen, baina entzuleak akaso pentsa dezake, horrelako urte batzuk dituen, ez, estilo bat izateko, entzun erraza da, batzutan ez du musika klasikoaren hain giroan kokatzen belarria, uste dut hori badela garaiko zerbait, ez, romantizismoak nolabait Joserra harmonikoki oso une gozoak uzten dituela, ez dut esango pop musikaren harmoniak, baina nolabait gertutasun hori badagoela, eta belarrian ere badela, ez, leuna entzun erresa, goxoa, eta ez dakit hortik zenbat den ere, zure autua harmonia horiek aukeratzerakoan, sortzerakoan, ze puntutaraino goxotu izan dituzun, edo nahi izan duzun mantendu, lehen aipatu dugun, ez, Schumann, Schubert, edo romantismoko beste artista sortzaile batzuen ezaugarri harmonikoetan. Ez, nire hor daude, erreferentzia horiek hor daude, eta euskal kompositoreanak ere, baina gu 2023an bizi gea, eta nire ibilbidea hor dago, ezta, eta orduan, baina harmonikoki esan duzu, eta goxotasun hori, ezta, pop, eta berriro ere
analogia bat egiten pop musikan harmonia lead generolikoan baino estuagoa da. Eta nahi nun ere askatasun hori harmonikoki askatasuna izatea libreago mugitzeko edo. Prozesua, sormena, diskoaren sinadura Joserra Senperenarena da, baina badago disko honetan, berebiziko protagonismoa, karakterra eta izakera ematen dion abeslari bat, Maite Arruabarrena, eta uste dut hemen ere prozesuan garrantzia izan zuela, gogoan dut, topo egin genuen hartan, oraindik, ez zuenela garbi buruan zein izango zen litoiek abestuko zituena, topo egin zenuen bideo horretan Maiterekin, eta uste dut oso topaketa emankorra izan dela, ze perspektibarekin ikusita, nahi patzen nuen ez, registro aldetik, mezzo-soprano izate hortatik, dena ere leuntasun batera doa emaitzan. Bai, enkontru ura izan zen oso topatu nun musikari bat repertorio berriak bilatzen duena eta gauza probatzeko gogoa zeukana, eta esan zidan, proba ezagun eta ikusiko dugu nola moldatzen geran eta ez baezu ikusten, ez? Eta entxeguetan ere esaten zuen beak badago bazeola eta badago modu klasikoago bat pieza hauek kantatzeko. Baina beak gerturatu nahi zuen kantuen muinara edo ez dakit nola esan. Eta hor izan da elkarriko gerturatu zareten puntua edo ez? Hori da, ez? Eta askotan entxeguetan diskutezen genuen poemen esanahia zein zan, ze bakizu, askotan gertatzen da poesian, gauzak ez dira esplizitoak, eta hor geratzen dira, ezta? Eta, nire interpretazioa zein izan zan, beak ondo ulertzeko, eta gauza bera ulertzeko. Prozesuak ariketak interes berebizikoa sortzen dit, eta pieza laburrago bat baliatuko dut lehen egin duguna egin eta galdera bat botatzeko. Errezelan, hau Mariluz Estebanen hitzetan, hause dio oraintxe esanahia aipatu duzula. Agian arrazoi zuen adiskide hark, neu eta neure gertukoen artean, ehundu dudan errezelmee ikusezinak, hitz egin zidanean. Dena dela, ozen diot, maitatzen badakit. Nola sortzen dira melodia hauek, Joserra Senperenaren buruan, ahotsean, eskuan pianoan, nolakoa da prozesu hau, zari gara hitz egiten, ez? Letra hartu, hitzak hartu, eta horri musika jarri diozula, baina nola? Melodia pentsatzen, pianoan gainea, baina melodia pentsatzen eta esku batekin esango nuke. Eta jogabe, nik esango nuke jogabe, liburua eskuetan, eta zer esaten du, poemak, eta nola ze melodia jarriko nion, nik uste buruan, jogabe, eta behin melodia bat, edo zirriborroren bat buruan izan, orduan hasten naiz, pianoa izan da azken pausoa. Melodia izan, doinua izan importantena. Lan hau musikeneko auditoriumean grabatu duzue, 2023ko
Uztailaren amaieran, bertan agertzen dira bi izen aski ezagunak, bata Peio Gorrotxategirena soinu ingeniari lanetan, eta bestea da Jan Fokas esango dugu mitikoarena, euskal teknikarien eskolaren aitzindari horietakoa, soinu diseinuan, asketetan eta masterizazioan, bide batez aipatuko du, diseinu grafikoa estudio Lantzagortak egin duela, eta argazkiak Juan G. Andresenak direla. Esker berezi hemen German Ormazabal, Peter Ansorena eta Miren Albizuri eskaintzen diozuna, baina tira, azken bizpairu minuta hobetan, nolako izan zen grabazio hori, eta nolako izan zen batez ere Jan Fokasekin berriro lanean aritzea, ze badakit urtetan lan asko grabatuko zenituela zuk Jan Fokas bertan ari zela, ez da? Bai, nik uste 10 urte dira erretiroa hartu zula, eta, pentsatu nun bea zala disko honetarako ingeniari egokiena. Deitu nion, eta gustora hartu zuen proiektua, eta beak diseinatu zuen soinua, eta gero grabatu zuen Peliok, musikeneko auditorioan, oso akustika egokia daukana proiektu hontarako, eta Fokasekin beti gozamena da berarekin lan egitea, zen pasioa dauka, 75 urte dituia, baina pasio bera musika egiteko, grabatzeko, eta aholkuak emateko, eta gozada da berarekin lan egitea. Eta eskola zaharraren jakituria hori, belarria edezorren gainetik eta aurretik jartzeko joera hori, bai. Pixkat, akaso galtzen ari garen joera hori. Teknologia bai, baina... Bai, eta beak hainbat gauza grabatu ditu, ez da, roka eta, eta klasiko guztiak, Labo Alete eta Lertxundi eta denak, bea da ingeniari aitzindaria, ez da, Euskal Herrian. Eta litekena da, beak disko, ez dakit, zenbat grabatu ditu, baina igual... Ehunka esango dugu. Ez dakit zenbat ehunka da, baina ehunka asko. Bai. Ehunka batzuk bintzat. Leire Bilbaoren gaur euria hitzekin osatutako gaur euria kantu honekin agurtuko dugu gaurko saioa eta Jose Rasenperena, baina aurretik galdetu behar dizugu, ohiko galdera da. Lit koadernoa zuzenen ikusteko aukerak izango dira, kontzerturen bat baduzue eskuartean, oraindik diskoak kaleratu berritan akaso lotze lanetan zaudete, Joserra? Bai, hortxe gabiltza, baina badazkagu bi kontzertua, lehenengoa izango da Donostiko Vittorio Eugenian, abenduaren 29an, eta horrengoan Tolosako Topiken 24an edo. Abenduan? Ez, otxaileko. Otxaileko eta loan. Jose Rasenperena placer bada beti, zurekin bigarren kafea hartzea, izan arratsaldez edo goizez, nahaztuta zebien Jose Ra gure ordutegiarekin eta hori biligara, baina tira, mi esker gaur gurera etortzeagatik eta izan dezala bide luzea, edo behintzat bide goxoa, lit koadernoa lan honek. Eskerra zuri. Eta zuei entzule agurtu aurretik, goratu, bihar larun bat adela eta ezkarela hemen izango, baina Goiuri ez izarandia, astelenean entzulerekin itzordua goizeko 10 eta 5 izango dugu berriro. Entzule, ondo pasa asteburua, txintxibili, gutxi gaztau, bueltak amari, eta astelenean ikusiko dugu elkar. Keep calm and bigarren kafea.